Bueno, ba, zinema aldeonetan, Elena Tabernaren azkeneko lana ikusteko aukera egonda, Barados pelikula, errefuxiatuen inguruko, bueno, ba, Grezian daramatzaten egoera ikusteko aukera dokumental honetan, eta egia esan aski interesgarria bere ikuspuntua, ez da sartzen, bera ez da sartzen, baizik eta, bueno, ba, errefuxiatuak dira protagonistak, beraien egoera nola kontatzen den oso modu naturalean ikusten da, eta bueno, bertako egoera zaila izanik ere, ba, pelikula oso interesgarria egiten da, eta bueno, ulertu behar dugu zer nolako egoeratan, ba, gerra desberdinetatik ateratzen dira, eta Grezian, ba, hori geldi daude, Barados gaztelera esan daetan den bezala, bueno, ba, hor geldi daude Grezian, eta zinemira saiean mintzat, ikuspuntu edo proposamen oso interesgarria izan da Elena Tabernaren azkeneko lana. Eta saile ofizialean, oraintxe bertan ikusiet Pacificado, Brasilera eramaten gaitun pelikula da, zuzenean favela batean sartzen gara, eta gainera testu ingurua oso interesgarria da, Rioko, 2016 urtean egon zenen ekitaldi, kirol ekitaldi guztien ostean, nola, ba, polizia egon zan garai horretan, ba, fabelen barruko biolentzia gelditu nahian, baina maitzen denean dena, argiak itzali egiten dira, eta biolentzia berriro itzultzen da, poliziaren kontrola ere, bueno, ba, polizia eta mafien arteko gerra berriro piztu egiten da, eta egia esan saile ofizialean, nik uste horrelako ikuspuntu eta horrelako gordintasun hau hain ondo kontatuta oso garrantzitsua dela, eta bueno, nik uste pelikula hau ez dakit saririk jasoko duen, baina behintzat oso ondo egina dago, eta egia esan oraintxe bertan ere atera naiz hori ikustetikan, eta hori egin ere egiten dit momentu honetan ere, bai, orduan, bagomendagarria ere, bai.